Naiz irratian. Gaur bai, eguna, gaur goizeko amaiketan bazuen bigarren kafearekin batera, neguko solstizioan murgildu gara. Neguak, 98 egun iraungo ditu. Iano bat dituen teklak, datua. Bai, gaitu. Orokorrean. Beraz, gaur horreko egunik laburrena. Lazero dei genin zaioken eguna. Alegia pianoaren lehenengo teklarena. Eta horrela sonatzen duen, a ver. Negua da. Hori da, piano bat hartu da, ezkerra negaratzen tekla txuria. Eta oso negua baietz. Bai, metalotzan zuen, Bueno, inoren friki momentua gaindituta, gaur, konjuntzio handia ere gertatuko da. Jupiter eta Saturno gain jarri egingo da planeta bikoitza. Claro, naiz. Bai, eta gainera, konjuntzio hau ez da gertatuko 2080 Bai, jarra gero gure apurtu bai. Eta itxasoian gatetuz gero ziurrasko azalduko luke honek nolako eragina izango duen guregan. Susan Miller astrologo famatuak dio gaurko fenomeno honek hurrengo 20 urtetako artea, musika, literatura, antzerkia eta politika aldatuko dituela. Jesus, justu bigarren kafean lantzen ditugun gaia. Hori da? Haupa, Susan. Bueno, ez da gigunetan eta nabariko duzen, baina nada, zeruari begiratu beharko zagu. Duela ia 8 urtetik, erdiaroan gertaera hau ez da erraz ikusi gure planetatik. Badakizu zer ez zen aspaldian ikusi gure planetatik? Zer. Goikale! Ez da dugu enkare Lasanaia Izkandida Goikale Egunetik Egunera Gaurko egunez amaitu zen Goenkale telesaila duela 5 urte. Hasierako helburua 3 hileko iraupeneko telesaila egitea zen, baina saioak izan zuen harrera ona eta audientzia datu apartak ikusita aurrera jarraitu zuen. Azkenean guztira 22 eta 3708 atal egin zituzten. Goenkalen izan ere, lagunak pasaziren telesailetatik 22 denboraldi horietan, Euskotioiako Goenkaleko aktorea zerrenda ogirik gabeko eguna baino, luzeagoa. Bat hemen duzu, Ere inglaiz. Bueno, Yuri, mucho maitia. Esan duzu, Goenkaleko aktoren zerrenda ogirik gabeko eguna baino luzeagoa dela.
Ogia eta txistorra? Gaur Santo Tomas eguna da. Baina, festa bertan bera geratu da. Azokarik ez da izango orten, eta posturik ez txarrik egongo Konstituzio plazan. Baina, txistorra da lehiata, Bai, egingo da. Bueno, txerria pozik egongo da. Nik bozpare bakarrit eta joan. Ekingo Bastianean jolasten ere bai, ez dakidan gauzarik ez diaren nahi, ere izango aiz zerbaiterako gai, tengo aldia gu iklanetan ikai. Buruan aizean da irria ontzean. Aize, eta azte burretan ze plan? Kontzertura emate edo... Ni saiatu baina sarrerik ez zegoen aforo txikien garaiak dira, intxorron bat zegoen batu interesgarria, eta bakarran bertan bat zegoen beste flamenko ikuskizun bat, baina inunez. Eta gainera, ez saiatu nintzen, deikaleku eta beste nintzue, inorez bada joaten, jarrera horiek bizalduko dituzue, eta... ez da, hori realmente izango da, maialetik azibia barriro kontzertu handi zen. Rafael, adetarisik larun batean, 5.000 persona bildu zen Living Centerren. La polimika handia sortu da, bakizu ezer ingo duten orduan ez, beste kontzertu bat igandean, beste 5.000 ikuslerekin. We think that this is... Escándalo, es un escándalo, escándalo, es un escándalo, escándalo, es un escándalo, escándalo, es un escándalo. A ver, posten ja, zegotea ze, ezakit kontzertu hori ezarri diren beste nenbri batzuekin bat datorren. Ez daki, baina nini kontzertu guztiaz nabil, eta badakizu alko banu nora joango nintzateken. Mexikora. Boita. Mexikorekin ametxe ginituzken aldien berriro. Baina ez, baina denbora egin bidaia Barcelona. Ia beretzion da larpita zortiko maiatzaren 17 zuten ere. Frank Zappak Barcelonan eman zuen kontzertura ikustera. Gaurko egunez, 1940 jaio zen Frank Zappa estatu batuar kantari, musikagile eta gitarra jotzailea. Mothers of Invasion taldea sortu zuen, jazzaren teknika, garaiko pop musika eta gaurko musika klasikotik hartutako gaiak hartiratu zituen. Gogoetasunara, joko zinik. Ni 1989 Washingtonera. Carla Thomas Baby abesten zutera. Epa! Guazen da? Oh, baby, I'd love for you to call me, baby, when you squeeze me real tight. You make all the wrong things right, and I can't stop loving you, and I won't stop calling you, baby. Oh, baby. Gaurko egunez, jaiozen Carla Thomas, soul abeslari afroamerikarra. Queen of Memphis, ez izenez ezaguna da, zorionak, Kartz. Carla. Nik giro horregaz jarraitukot, 1978 joango naz, ni Betty Wright entzutera. Wright, estatu batuar soul eta R&B abeslari izan zen. Clean Up Woman eta Tonight is the Night abestingatik egin zen oso ezaguna 1970ko hamarkadan. Tamalez, aurtengo maiatzean zein duin zen. I hope you will. I'm nervous and I'm trembling, waiting for you to walk in. Trying hard to relax, but I just can't keep still. Badakizu Farida Betty Wrightet
The Soul Session izeneko disko bateko izuzuela, eta Carla Tomasek abesti bat idatzi zuela disko hortarako lankide eta lagunak ziren. Bueno, gu biok bezala. Oi, ze polita! Kaixo, hola, nire hemen nago, Tira, efemeridekin jarraituko dut, gaurko egun eziltzen Francis Scott Fitzgerald idazlea 20. mendeko idazle estatu batuarrik garrantzitsuenetakoa eta 20ko hamarkadako belaunaldi galduaren bozera maile izan zena. Gure 2020 urte eroa amaitzen ari dela, guk omenaldi txiki bate izan diogu aurreko mendeko 20ko hamarkada eroari. Jazz doinuak, Fitzgeralden hitzak eta debekoak izango ditugu izpide gaur. Bueno, eta neguen sartu garenez, eta Gabonatan bebai, izeize, gaur Mari Jesi buruz ingotzo berba. Sí. Eta Revolutionary Brothers taldeko Unai Martinez etorriko da gurera gaur. Larumatean Donostiako Intxaurrondoko kulturretxean itxizuten urteko Revolution Jam Rock proiektua. Gagon Reggae Edition izeneko bigarren emanaldiarekin. Gero azalduko digu, nondik nora izan den urte arraronek sortu dizkien aldaketa eta bestelakoa kontzertua eserita izan bazen ere, izan zen, pixkate dantzatzeko edo aukerarik ikusleak giro bizian jarri zituzten, bueno, hori sarrerak lortzeko aukera izan zituztenak behintzat, hau entzuteko aukera izan zen esaterako. Eta Nora Otizarekin txakurren inguruan ariko gara. Txakurrak oparitzearen inguruko arduraz, bereziki garai hauetan, Gabonetan. Ez egin dotakerik. Edozein kasutan gu asteko moduan bagara, abenduak 21 ditu gaur, neguan sartu gara, neguak lazero doinua dauka, eta astelena da! Gurekin da, gure izarretako bat, Goenkaleko protagonistako izan zen baita, oraindik hainbat tokitan ikusten dugu eta poza ematen digu batez ere goiuri jartzen duen ere laguna da. Ez, txiste izarratu diazu. Oi, korkoatu, gure izarra, bueltatzen ezatera. Gure izarretako bat, Goenkalen ikusi izan genuen eta beste hainbat tokitan. Arratsaldeon, eskerrik asko bai. Zuekin, goiuri ezeizar handia! Enitzen Goenkalen azalduen. Jaio zinen ordurako bai?
Ni jaio nintzen urte berean jaio zango Zenbat aliz kontatu dugu, bai, deia bu. 1984an. She's a university, a cosmic library, wait and see. Ordurako jaioa bazen, baina gaztetxo xamarra, 84an, sei urte. Fariba Xihan, gaixo. Kaixo, arratsaldeon. Gure izarra, gure beste izarra eski zenbat izar dozkagun. Hemen lau, momentu honetan. Lau izar momentu honetan. Izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio da, gaur egun da 17. bigarren kafea dugu, erakutsi gure superluminosoa. Maxine said, Sartuko dugu argi bat orpilatxu batekin, zingo dugu apaino bat. I took, is it Eta pres gara, gaurko saioa, baina noski, gaurko saioa aztekutei heldu behar diegu, eta adiz segituan heldu behar diegu beste gai bati, atortxu rokerako 5 zozketa ditugula zozkatzeko. Segituan, 5 zozketa? 5 sarrera dauzkagu zozkatzeko. Segituan azalduko izuegu, zer egin behar duzuen, gure saretan ere jarri dugu, naiz irratiaren telefonoan hartu dezakezue parte, adi, oraintxe kontatuko dizuegu, baina guk maite dut eta mugildu behar dugu. to define myself? Zein da zure gai gaurko maite dut, Fariba? Nik maite dut gatz zaporea zarean. Ui? Bai, itxasotik ateratzen zaren hori azalean gelitzeatzun Kresalan, kresalaren zapore. zure gorputzaren edo beste gorputzatena. Biena, Eta bi gorputzak elkarrekin bat dira hobe. bai, askoz. We are on a rock, spinning in infinity, every consoling. Zure maite dutago Juri, hona izun nik lehenago nire esatea. Venga, esan zuk. Ba, nik maite dut, deskubritzea, gaur deskubritu dudan bezala, lankide batekin daukezula mania bat oso elkarbanatua. Nik gorrotu ditut txikleak nire ahoan, gorrotu ditut txikleak parekoaren ahoan, eta bimaino gehiago, hola, erdilotxatu eta ez dakizu ze sormenaren bitartez, saiatu nahiz azaltzen nahizu, eske txikleak azka mate dit eta kenduko bat zenu, eta ez dakizu loso ondo nola esan, baina bai, ikargarezko kortarroiosa iruditzen zait, parekoaren ahoan txikle bat izatea, eta nik ere egia esan ez ditut jaten. Eta gaur Faribarekin ari ginen hortaz, eta Goiuritario konturatu gara, Bai. biok mania berdina dugula. Txikleak. Ze ona. Bai, Txikle bat eskatu eta bitu. Hoi da, hau izan da, Fariak txikle bat eskatu Txiki eskatzatik. Bai. Ba, ez daukagu. Eta ez dago eukiko. Ez du golkiko. Bueno, ez dakit. Dute adinarekin bat eskuinera joaten dela. Igual, zahartzaroan bukatzen deu, Ciudadanos bozkatzen, erdian dagoela, ez da. Eta txiklea jaten. Bueno, mesedez, Badakizu zein den jaten dudan txikle bakarra? Koiakaren barrukoa, pixkat, eta gero, ja, bota egiten dut. Ai, ze vintaxea zen. Zen modu traketxa, koiak bezalako asmakizun zoragarri bat izorratzeko. Ez autuzu koiaka? Bai. Ah, bale. Bueno, ez da vintage orduan. Eta Tarana Karimek agurtu gaitu. Kaixo, talde, kaixo, Tarana. Zer modu zara? Hemen streaming bitartez jarraitzen ari zaigu. Eta berari ere ongietorria noski. Zein da zure maite duta, Goiuri? Nere maite duta da, zuregatik, pertsona bakoitzak. Uste no neregatik. Baina, zen pixkat, hau izan da pixkatola. Naiz irrat. Ai, ez hori izan da gehiago horrela. Bueno, ez da zer pasatzen. Ez da zer pasatzen. Zuretik egitea, nola saltzen, Bakoitzak, buruarengatik zerbait egitea, eta horrek, nola aldatzen duen zure aldartea. Adibidez esaten dute, triste zaudenean Espainiak margotzea, egiten duzula zuregatik. Eta horrek, jartzen zaitu alaiago. Bai. Edo, adibidez... Gogoan dut, konfinamentuan, baginera hainbat jende perfume botatzen genuena. Hori da. Etxean bakarrik egoteko. Etxean bakarrik egitu. Horea, gauzaiek maite ditut, zuregatik egiten dituzun gauzak, eta gauza horiek nola aldatzen duten zure umorea edo zure aldartea. Edo adibidez, barruko arropa, lentzeria edo zerbait pixkat berezia jantztea, zatek ere zupat. Ui. Bota, niri lentzeria nahiago komoda izatea, bakarrik nagoenean, nahiago talgo deusko zeutze, zabala, istututen ez da bena, bai, bueno. Nik esan behar nuen, igual triste zaude, eta jaztezu, eta ez du inork ikusiko. Eta kaletik, eta ez du inork ikusten, eta baina zuk badakizu, ez dakit. Ziurtasun puntu bat ematen dizu. Bai, eta pixkat berexi zaudela gaur,
Eta horrek nola aldatzen dizun, zure eguna nola aldatzen duen. Maite dut. Zoragarri iruditzen zaigu. Oso ondo. Hori maite bat duzu. Pari bai ez, baina, bueno. Txandal zabal bat eta okulera, pesabala. Hori esaten du, gero ikusi barko genuke, Badator, atortxurrok berezi bat online izango da, esan dugun bezala guk irratian sarrera ditugu zozketa egiteko abenduaren 23 bitartean, asteazkena bitartean, hasiera batean, 26an abiatuko da, baina ez dugun tartea hundirik izango asteburua edo jaiegunak hor tartean murgilduko direlako, beraz, gaur, bihar eta etzi. Gure Instagramean, storietan baduzue nola parte hartu bestela, WhatsApp bitartez, 644-2 eta zuen sarrera lortzeko ze behar du, kontuguzue, nola bizituko zuen, hortengo, atortxurrok naiz irratiko sarrerari esker, edo, bidali bestela, elkartasun mezu bat. Audio bitartez balima da, askoz hobe, baina bestela ere testu bitartez onartuko dizuegu. Baita gure streaming sisteman edo, idazten badiguzue. Nola biziko duzu atortxurrok naiz irratiko sarrera horri esker, baldin eta zurea izatea lortzen duzun. Guk ezin du parte hartu ez da? Ez, zuk ez. Zuk, bueno, pentsatuko dugu. Entzuten ari gara, Gorka Urbizu eta Nerea Urbizu. Ez da izu ez zenolako pianista, arpaiole eta bezlari puxka den Nerea Urbizu. Eta bertsio hartu dugu, hain zuzen ere, 26an abituko delako, abenduaren 26an atortxurrok hau eta, ekimen berezi bat antolatzen ari dira. Alde batetik, egun horretarako, Maria Antunez, Josu Erbiti, Joseba San Sebastian eta Gorka Pastor musikariek, Euskal Herriko talde ezagunen hainbat abesti eguneratuko dituzte. Eta hauek plazaratzeko, Xabi Solano, Zalo Aurain, Tomas Lizarazu, bulegoko kidea, Nerea Urbizu, entzuten ari garena, Claudia Rodríguez, Lorena Isa, Francis Díez, Idoia Tapia, Sara Zozaia, Lider Hernando, Alberto Sanzol, Utxun, Iban Carmona, Alex Ardui, izango dituzte hor laguntzen bestalde, Zetak, Anestesiak, Erdoilk, Koban taldeek, eta Little Martin Selecta eta Juancho Arakamage eta Nikotina irukoteak, haien lan berriak taularako dituzte. Ikuskizun hori, Erika Olaizolak eta Lander Garrok borobilduko dute, eta zuek, lor dezakezue, zozketatuko ditugun, 5 sarrera horietako bat lor dezakezue. Eta horretarako berriro diogu, 644-639-9 telefonora, WhatsAppa bota zuen mezuarekin, bestela, Instagramen ere badu hortxe kutsatxoa, zuen mezua, usteko edo mezu bitartez, zuen audia helarazteko. Audia bada, hobe, elkartasun mezu bat izan daiteke, edo baita, aurtengo atortxurrok berezi hau, biziko duzuen kortzea. Kontatu zen historia. Ida. Atortxurroken baita... Esaterako, atortxurroken norbaiti txiklea gustoko etzen dutela kontatu zeniotenekoa, edo atortxurroken norbaitek berak bakarrik ikusteko barruko arropa jarri zueneko ura eta azkenean zuk ikusten bukatu zenuenekoa. Edo atortxurroken norbaiti azalean kresala nabaritu zenionekoa. Ze hori ere maite du. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
Hortengo atortxurroka nola biziko duzuen ez dakigu oraindik, baina kontatuko diguzue. Baina jakingo duguna laister, bai da Revolutionary Brothersek aurtengo 2020 urteondako prestatuta zituen gauza guztioetatik, bueno, gertaturikoa nola bizi izan duten, ze aldaketak noski gertatu dira eta hortxe bilibidez bari izan dute, vinilo alde batera eta bestela, gauzak moldatzen, abiedura egokitzen, eta improvisatzea asko egokitu zaie. Unai Martínez, arratsaldeon ongitorri bigarren kafera. Bueno, aipatzen ari gara, 2020 hau amaitzen ari da, larun batean egintzen duten, lehen entzun dugu zatitxo bat, baditugu beste hainbat bideo eta zatitxo ere entzunali izateko, baina bukatu da, aurten proposatuta zenuten guzti hori, eta zoritxarrez, edo zorionez, bitatik badu eta, gertatu da ez zuek buruan zenuten bezala, baina gertatu da, eta tira, gozatu duzu, larun bateko intxaurrendoko kontzertu handi hori. Bai, azkenean burutu izan ditugu zenbait ekintza, eta pozik martxoan gaudenan nahi eta biok zeingo dugu, genezkan 3-4 kontzertu antolatuta, Legorregen jaialdi potente bat, bertan bera egon zen, eta gero ekaina beste bat, bueno, kanpoan ere jo behar izan genuen, eta bueno, dena pikutara, eta hori azkenean 4 kontzertu antolatu ditugu, así que super ondo. Bueno, izan dituzu aukerak gauzaz berreinak egiteko, esan da bezala, Revolutionary Jam Rock jaialdi hori izan da bereziki aldatu duzuena, hor izenarekin ere buelta asko, azkenean Jam Rock bizirik izena jarri zenioten, gero 2 ekitalditara bihurtu, eta azken hau da larun batean gertatu dena, hori da 4 ardatz horietako bat. Hor aldaketak behartuta, eta azkenean, bueno, batetik atzerriko edo kanpoko talde batekin egin zenuten horietan lehenengoa, bigarrena berriz larun batean gertatu den hau, Euskal abeslariek inguratuta, asko zuekin maiz aritzen direnak, eta oso gertukoak dituzuenak, pentsatzen dut horrak eman ziola, ez goxetasun berezi bat larun bateko kontzertu horri. Azkenean familian engeunden guztiok, 6 abeslari, nahi eta biok, eta gero laguntzen antolakuntzan elkarteko kidea, gero soinuako edersoneko jendeare oso gertukoa da, eta bueno, azken finean urtea bukatzeko eta bizitzeko momentu paregabea. Ikusten ari gara baintxe, irudietan esaterako, hor parte hartzen izan zenutenetako bat, eira kantuan, eta nola, abitu orduko esan zuen, benga, bazen denok dantzan, naiz eta eserita egon, eskuarekin gora eta bera egindako keinu hontan, behintzat goazen alden moduan hau osatzera edo, ez da? Bai, eiraren sarrezen aparta. Sarrezun jende guztia horrela dantzatzen, ez eta, bueno, eserita, baina, bueno, korputzeko mugimendua egon zan, bai. Eira izan zen, bidelagun izan zen ituztenetako bat, aipatu dugu gehienak zuekin, urte batzuk badara matzatenak, edo bintzat denbora bat badara matenak, eta hori izan zenuten, ez, apostu garbia, etxeruntz jotzeko lehenago ere egin zenuten kanpora, gero aipatuko ditugu, beste aurten antolatu dituzuen Jan Rock Sunset, edo Jan Rock Woman, edo bestelako ekitaldiak, baina azken honetan, Euskal abeslariak izan zen ituzten bidelagun, tartean aipatu dugun, ez? Eira bera, Beñarantz, Boyaman eta Grombi Style hortxe izan zen King Consul bera, eta baten batazten hariko naiz hori da. Baina, denak zuekin izan zen ituzten, bueno, oso maila hondiko festa antolatu zenuten, horrek ere erakusten du, ez? Euskal Herrian zen maila dagoen, horrako ekitaldi bat aurrera realizateko, ez? Bai, azkenan beti dakagu burun, kanpoko jendea hobegoa dela, ez dakit, igual hemen ez daudelako edo ezberdina delako norbait ikusi normaltasun ikusten ez dituzunean, baina hemengo nivela oso altua da. Eta lagunak izan artista puskaria, oza, gu argi dakagu. Urte bukatzeko negoen hori, gure lagunak eta hor beti egon direnak eta bai kontzertara jute eta baita abest, nola egiteko bitate gure baritxo txiki bat edo ez dakite premiatu guztien artean. Horre, abeslari horien doaiek ematen zaituzte zuek, esparru ezberdinetara reggae irotik abiatuta, aukera ematen du, ez dakite, hip-hop-runtz, soul giroruntz, estilo askotara murgiltzeko, beraiek badutelako, ez, norberak bere joera, bere noruntz jotzeko indar hori, ez? Bai, ezkenean abeslari bakoitzak dauka bere estiloa edo kutsatu izan den estiloetaz, eta, bueno, adibidez, eira berez ez da reggae zalea, baina reggae abesten du, eta guri pilo bat gusten zaigu bere ahotsa eta bere
soul jazz estiloko influentziak, eta Konsul ere badator beste estilitatikan, baina Ranks adibidez hip hop pilo bat egin du, eta baita ere nola baiteko nasketa egiten da zuzenean, eta Bohamen adibidez dancehall estiloa egiten du, Jamaikarreko 80 margarren estilo bueno, azkenean guztien nasketa hori guri ere eragina egiten digu gure zuzenekoetan, así que oso polita eta dinamikoa egiten da. Ikusi eta entzun egiten ari, bai arrasken larun bateko saioaren zati bat. Unai Martinezekin ari gara, Revolutionary Brotherseko batekin, baina ari gara positibotik, valorazioa ona dela esan ziguten, pozik zeudela, urteak eman zuenarekin, gauza kontestuan jarri bat dira, pozik egin zitekeenerako, ze zuen buruan pentsatzen dute, bueno, beste plan batzuk zeudela, ez nahi eta hor den noi egokitu zaigun bezala, zuei ere egokitu zaizue, aldatzea, moldatzea, egokitzea, eta azkenean lorturikoarekin pozik zaudetela, esan daiteke ez? Bai, karo, dagoenarekin, superondo, burutu izan ditugu kontzertuak, baina, karo, iaz, 800 pertsona bildu genitun asteburu batean, eta, orten, egun. Ja. Eta eserita, eta edari gabe, eta, bueno, dantzatu gabe, eta, bueno, segurazki, falta da bizitza hori, baina, dena den, dagoen egoerarekin, superondo. Revolutionary Jam Rock jaialdi horrek, hasiera batean hori bi gau, jarraian, reggae, hip-hop, doinutan murgilduta behartzuen, hori zen helburua, hori zen joan den urtean 800 pertsona bildu zituen, okerrezpa naiz, ezta? Ekitaldi hortan aritu zinaten, eta hori aldatu zen duten, nik aipatu dut lehen nago, saiakera egin nuen intxorrondora ditu, naiz, sarrera emaz sobratuko balitz, salgai jarriko ote zenuketez, bestela joango naiz arazai egotera, eta ez dakigu gero norbait egia da, ez, nik galdera inozo jamarra egiten nuen, baina pentsatu nuen, ez zaila, kontzertu guztia eserita, eta aragardo dik gabe. Hor, honean ondo, baina badago zerbait hor, nahiko ez oso ortodoxoa izan dena, zuen emanaldi baterako. Bai, zuziko musikarako oso ezberdinak. Guk esaten dugu, galditzen du jendeari, teatroa bezala dela, antzerkia. Osa, juten zea eta normal ez duzu jaten edo edaten, bueno, gehienetan. Eta horren musika horrela da. Jun, eseri, disfrutatu alduzun moduan, baina lehengo dantzak, garagardoak, freskagarriak edo dena dela, ezin da, orduan, ezberdina. Zuek eragin hori nabaritu zenuten, egia da energia ikaragarri ikusten dela holtzan, lehen aipatzen genuen elkar ezagutzen duzue, asko ikaragarrezko subiduia zuten, abeslariek eurek ere, elkartopo egiteagatik, denbora akto batzuk ez zutelako topo egin, baina hor goitik jendea eserite ikuste hortan, bazegoen zerbait pixka mozten zintuzena, energia falta puntu bat, edo lortu zenuten moldatzea? Nik uste lortu genuela, edo behintzat abeslariek lortu zutela, azken eta biopolitika aukeretan gaude, eta efektuak eta horrela, baina, azkenean abeslariak beti daukate publikoaren gan erlaziori sortarazteko bidea, eta lortu zuten, ia da, hori eserita daudela, baina jendeak ikusten zaitu, mugitzen da, eta, azkenean erlaziori sortzen da. Modu ezberdin batean, esan nahi dut, igual lehen zutik zaude, lagunekin hitz egiten, baina orain bakarrik zaude artistei begira eta atentuagoa zaude musikan. Horre aipatu ditugun artisten artean, oraintxe entzun eta ikusten ari garen hau, King Konsul bera, aipatu dugu ez, estilo ezberdinetara hurbildu zinetela, eta gauak izan zuela, txarrenean, honetik asko, subiduiarekin bukatela, eta dut oraindik duzuela, urteko azken kontzertoren aje hori, naiz eta, esan da zela, garagardo erketzen izan, baina aje emozional horrek oraindik irauten du, ez? Gero erazuen, ez dakit taldekide, kontzertukide, abeslari horiekin hitz egin da, zein izan da sentsazioa, zerkin geratu zarete? Alde batetik, 8 lagun musikari bildu izan gea, eta gaur gogeran ia ezinezko historia da, eta alde horretatik guztiok geunden oso pozik, soinu froa bokatu eta gero hitz egin da, egunerako gauza horiek komentatzen, eta gero adrenalina hori falta dena musikarekin kaleratu genuen, eta izan zen 2 ordu a tope, bukatu genuen en plan como niños.
Urte asko daramatzazue dagoeneko batez ere reggaearen errotatik zabaltzen diren adar guztioetan musika egiten, baina izango zuen aurtengoak erronkatik, ez? Egin dituzuen mota askotako saioak, emanaldiak, jametik, inprotik, estilo askotatik, diskoak ere noski, baina aurten erronkak behar duzte beste esparru batzutara, beste gauzak egiteko modu batzutara jotzera, ez? Bai, betiko formula edo betiko historia ez dugu balio izan aurten, hasi que birmoldatu ditugu, kontzertuak antolatzeko modua eta baita ere abeslariak edo taldeak ekarri ditugunak, kenduta Euskal Herriko abeslariak ezberdinak izan dira. Moldatu dugu jakinda jendea dagoela serita eta ekarri behar dugun talde hori egokitu ere. Eta kara, foroa, aldatu aurrekontua, dena, bai. Aipatu dugun Revolutionary Jan Rock jaialdi horren egokitzapenean Jan Rock bizirik edo Jan Rock bizirik sortu zenuten, eta larumat hontan gertaturikoaren aurretik azaroaren 7 izan zenuten Emeterian irukoa, Madrildi, reggae-rotz ibilbide ikaragarria duen taldea, eurek osatu dute eurekin batera, baina Jan Rock bizirik jaialdi hau, baina akaso faltan bota duzu, ez, eszenatokian beste garai batzutako kantari pilak eta kolaborazioak, jende pila hor nahastea, hori akaso, gertatu ezin izan duen beste gauzetako bat izan da, ez? Horrengo erak ere murrizan du kolaborazio horiek, eta adibidez Emeteriaseko kontzertuan King Consulek abesteko ere, aukera zegoen, baina, erabaki genuen ez egitea Laguna Dia, eta, beti sortarazten da... Kolaborazioetarako fuera hori ez? Bai, bonus bat, ateratzen da norbait, egiten da zerbait polita, edo, baina aurten gauza horiek kendu izan ditugu, porque, bestela... Bai, baldintzak, prebentzio neurriak ere zaindu behar dira, eta, gure hortan antolatzaile moduan eredu gea eta inberriko gauzaria. Ikusten ari gara, joan den astean helarazi zen iguten, Jan Rock ereduetako bat, musikariekin, horre 8-9 pertsona oholtza gainean, itzuliko da hori, eta ziurrenik izango dituzu ez, datorren urterako planak, oraintxe eginikoaz gozatzen ari zarete, baina horten egon dira ez, de klubarekin batera egin dituzen beste hainbat ekitaldi, alde batetik uztailean Jan Rock Sunset sortu zenuten, Jan Rock Woman ere gertatu da, urriaren 3an, hortxe Tabakalerako Kutxa Kultur plazan, bertan ere sold out, eman du behintzat urteak beste urtetako, ez da egitasmoi jarraipen puntu bat emateko, ez? Pentsatzen dut 2020 hontan salbatu eta etorkizunera begira, berriz ere garai bateko modutara itzultzeko aukera dagoenean itzultzeko, baina horregatik pentsatzen du zuen balorazio positibo hori, ez? Gauzak gertatu direlako, eta gertatze horretan ere, lortu duzuelako gauza duinak egitea, gauza politak egitea, eta jendearen erantzuna jasotzea, ez? Bai, azkenean izan da, jendearen erantzun hori ikusteak, seira baten ez genikien jendea etorriko zen, lehenengo kontzertua uztailakoak, Jan Rock Sunset egiten dugu Kutxa Kulturreko laguntzarekin. Terrazan bertan? Bai, hori da, kalean ez dakit, erekinaren terrazan, bai. Erdi, kalean erdi barruan. Azkenekin gertatuko eta esan behar hasierako minutuak izan zirela superraroak. Bai, publikoaren erantzuna eta gureak den, ez dakit, bate besteari begira eta ez genik zer egin, baina, minutuak pasata gero, magia egin zen. Right on the world, spread the girls them dead. Love to rock up underneath the quilt in the bed. Erakutsi zuen Jan Rock Sunset horrek, orain kontatuko diguzu ere Jan Rock Woman hori nola bizi izan zenuten, askoz kontzertu igual dantzagarriagoa eta emakumeren papera aldarrikatzen duena, denetan ere jaso duzuena da kaso urtetan sorturiko lanaren emaitza, ez? Sarrerak dira batean agortu dira beti, horrek esan nahi du Revolutionary Brothersek baduela, ez? Atzean zale oso fin eta oso fidel talde edo multzo handi bat, ez? Ez dakit Revolutionary Brothersek edo estiloak edo akaso igual antolatzen ditugun kontzeptu festak urte pila bat arramatzagoan eta biok musika, baina gustatzen zaigu gauzak antolatzea ere
ez bakarrik gu egoteagatik, kanpoko edo taldekin kontatzeagatik. Bestela uste dugu bentsat regemun ez dela gongo. Bentsat hemen Euskal Herrian badago osasuna, baino falta da entziaren ikan. That's why we burn them, yes, of the base. Surrender your heart and not your garments. The blessings. Unai, aipatzen ari gara 2008ak eman duena, Revolutionary Brothersek ala plazaratu zuen, ez? Balantzea, balorazioa, urteari itxiera eman nahia, eta larun batean eman zioten modu gozoan, baina 2021 badator eta ziur zuen buruetan, anaia eta zure buruetan badabiltzala, ez? Aipatu ditugun horiei jarraipen ematea, Jan Rock bizirik hori bere espazio naturalera bueltatzea aukera balego, dena airean pentsatzen dut COVID-ako laxe gauzka guztiok, baina pentsatzen dut buruan badituzuela, ez? Urte berrirako planak eta programazio bat hor behintzate buruan dantzan, ez? Bai, urtero daukagu buruan milaka idei eta, bueno. Egunero. Bai, egunero. Baina bai, azkeneko igual 4-5 urteetan jump rock kontzeptua oso garbi daukagu eta urtero errepikatzen ditugu festa horiek, Sunset, Woman, edo festivala bi eguneko asteburu batean, eta aurten adibidez ez du egin Jump Rock Kids, umeekin egiten ditugun ekintza bat, baina, karo, segurtasun eta prebentzio neurreekin kontutan izan da, ikusi guzkat, arriskutsua hainbeste ume bildu, eta aurten utzi dugu, baina ideia da horren urtean, dena errepikatu alden moduan, egun pertsonentzako, edo 1000, edo 2000, edo dela, ingo du zerbait. Besta guizinka esorbatuko du. Rapeli deitu beho. Zer? Eta diskoa, irakurri dut nik hortik eirarekin ari zaretela lanean zerbait egiten. Bai, dermazkigu ja igual 5 hilabete lan egiten, eta ideia da urrengo urtean zerbait ateratzea. Bai, dago ja erdi diseinua eginda, nosketa finalak ez daude eginda, baina oso aurreratuta dago, bai, oso diska polita izango da. Talento handiko abeslaria da edo Eira, baina pentsatzen du lehen aipatu dugu, ez? Norberak jotzen duela bide batzutara, eta Eirak joko zuela, edo nahiko nuke, ez? Soul girorun, zahots gozo, ederro horrek ematen duelako aukera, ez? Soul giroan oso eroso sentitzeko, ez? Bai, bueno, diska hau rei izango da, Guillen Bañez eta bere hautsa beste estilotan ere mugitu, baina, bueno, berak ziur nago beste diska ezberdin estiloko zerbetetera aterako duela, hau gurekin horrela izango da. Baina esan dut reggae girotik izan da ere, eta noski, imaginatzen du horrela izango duela, ez, beste estilo batzun kutsua. Reggaeak albidetzen duen edukiontzi handi horri esker, ez, azkenan reggae girotik zenba gauza egiteko gaizareten, eta pentsatzen dut, Eirak pixka bat reggae hori bultzako zuela aruntza, ez? Baita. Bueno, a ver, eski, karo, guk oso regezaleak gea, eta badakigu regeak nola baiteko aurreritze bat daukala kontzeptu modua, baina, bueno, regea berez beste estiloatikan jaio izan zen, estatu batuetako soul, rhythm and blues, eta, bueno, orduan regeak berez estilo pilo bat dauka barruan, soul, jazz, hip-hop ere, así que, bai, Eirak bere lekura mugitu izan du ahotsa eta bueno, ikusiko eta entzungo dugu, hori egi bihurtzen denean eta engantzatu beharko ditugu behintzat Eira eta Revolutionary Brothersak ere gure saio akustikotara horbiltzeko, akustikoak ez osan nahi entxuferi bela. Esan nahi format txikian gure estudioaren multzo fondo hortan egin behar direla, baina hori ikusten zaituztet bi anaiak eta Eira perfectamente gabitzen zarete. Hitz hartuko dizuegu eta Damn No Real barkatu duen melodika bord kantu honekin, Youth Rhythm 2019ko diskoko kantu honekin agurtuko dugu, gaurko gure lehen gonbidatua Unai Martínez, Revolutionary Brothersek urte eitsi du, baina urte berrirako proiektu asko datoz eta ziurre bigarren kaferako bidaia berriz ere egin beharko dutela. Mila esker Unai. Eskerrik asko. Aio.
naiz irratian, etzaizue gertatzen igual, norabaitea deitzen dezue, eta kaixo, bai, nor da, eta naiz irratia naiz, eta hor dago aukera basartzeko bukle batean, naiz irratia naiz, amaiera gabeko bukle batean. Begira, hau ez dugu mikrofonotik kanpo hitz egin, baina egia problema de xente ematen dituela, ze, klaro, hau kaixo haserrasti naiz. Eta hor tarte bat egiten dut naiz irratiko gazetaria. Bestela, klaro, zuk dena entonazio berdinera esaten baduzu, hau kaixo egunon hasierrasti naiz irratiko kazetaria. Esaten du ez pixkat iztotela edo. Hau euskaldun berria da. Kaixo hasierrasti naiz irratikoa. Naiz irratikoa. Niz hau du tipo bat deitzen dena aiam. Oh, no. Eta hau egia da, ingelesezko klaseetan, what's your name? Eta aiam, esate zen. Eta irakasleak esate zion, oh my god! A ber, ez dezu lertu, igual ez zu lertu, nire izena aiam da. Asteburuko aria. Larun bat eta igandetan, goizeko 8:00 12:00. Naiz irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Goazen mende bat atzera. Eta nor gara mende bat atzera bidei makina hontan, Goiuri ez egizan handiak. Noragoaz, Goiuri? 1920ko hamarkadara. Festak jendetsuagoak ziren, erritmoa azkarragoa zen, ikuskizunak handiagoak ziren, kinak altuak ziren, moralitatea askagoa zen, eta alkola merkexeagoa zen. Francis Scott Fitzgeralden Great Gatsby liburuko esaldi hori COVID-ak jotako mundu baten kontrakoa da. Aurten festak ez dira jendetsuak, erritmoa moteldu egin dugu. Eta gure arte estenikotako lagunei galdetuz gero, argi esango lukete showak ez dira handiagoak, Rafael ez bazara behintzat. Baina baliteke Fitzgeraldek 1925 idatzi zituen hitz horiek aurten askok desiratzen dutena edo duguna ere deskribatzeko balio izatea. The Roaring Twenties, ingelesez. The Roaring Twenties. Anfoa, frantsesez, edo Jazz Age izenez ere ezaguna. 1920 deskribatzeko erabili izan diek. Gerrateko gara zen, ekonomia aztenari zen, jata lortzen hasi zen, eta artekoak txoko guztiak apaintzen zituen. F. Scott Fitzgerald, Josephine Baker, Coco Chanel, Anna Mae, hazen olako garaia, Charlestona, Champaña, Foxtrota, Flaperrak, dantza, alkola, dantza, alkola, dantza, alkola, eta dantza gehiago. Nola baitaztu behartzen lehen mundu gerraren mamua. Fitzgeraldek berak esan zuen bezala, zerbait egin behartzen gerran pilatutako energia eta urduritasun guztiarekin. Eta zer egin zuten? Urte oparoak ziren, eta horrek kontsumo ohiturak aldatu zituen. Arropa eta etxetresna elektrikoen salmentak gora egin zuen, baina bereziki produktu batek izan zuen sekulako arrakasta. Ekizu ze produktu? Ez? Irratiak! Wow! Irratiak beste edozein produktu baina arrakasta handiago izan zuen. Lehenengo irratiko ate komertziala 1920an estrenatu zen. Eta hamarkada amaierarako gutxi gora bera 12 milioi etxeretan bazegoen behintzat irrati bat.
Baina benetan egunerokotasuna aldatu zuena beste gauza bat izan zen. Autoa. Kotxe bat. Bai. Ford markako T modeloak $960 balio zituen 1924ean, adibidez. Kredituak lortzea ere oso erraza zen. Duela urte batzuk hemen bezala, eta ez dugu ezerik hasi. Mendeak buelta egin du, ez dugu dantza eta alkola inbeste konsumitzen, baina kredituak erraxe ematen izkidute. Eta kreditu hori esker luxuzko produktu izatetik behar bat izatera igaro ziren kotxeak. Automobil industriare momentu hartan hasi zen, eta orduan hasi ziren irekitzen adibidez, errepide ertzetako jatetxeak edo estatu batuetan ainoikoak diren motelak. Ze xarma gutxi duten motelek. Bale, hoxe esan behar nuen egin dezu. Xarma gutxi? Eta izu iruditzen, errepide iskineko teltxoak. Reporta gutxi, baina gogorazi jazte, moteli buruzko anekdota bat kontatu harri zuen. Bale. Baina bereziki automobilek askatasuna ekarri zuten. Garai hartako idazle batzuk gurpildun logelak deitzen zieten. Anekdota horiek itzizkizut kontatuko. Gazte eta ez zain gaztei askatasuna eman zien, nahi zutena, nahi zuten lekuan egiteko. Eta zertzen hori, zer nahi zuten? Dantza, Charlestona, flijupa. Jazz bandak New Yorkiriko Savoy edo Chicagoko Aragon bezalako dantza aretoetan jotzen hasi ziren. Irrati estazioek eta disko fonografikoei esker, horietatik 1.127.027 urtean soilik saldu ziren, horiei esker jazz doinuak herrialde osoko entzulei iristen ziren. Adineko pertsona batzuek jazz musikaren zabarkeria eta ustez inspiratu zituen hondamendi moralak oztopatu zituzten, baina belaunaldi gaztegoan askok dantzan eta dantza pistetan sentitzen zuten askatasuna eta askatasun hori maite zuten. Eta aipatu ditugu askatasun batzuk. Autoarena adibidez, edo irratia edatzearena, baina askatasun batzuk irabazi eta beste asko galdu. Goiuri ze eklektika zaren. Ikusten zaitut igual Charleston bat dantzatzen edo Beyoncé dantzatzen. Zoragarri da. Eta zer resistentea da, Gaur neguaren lehen egunean udazken soinekoarekin etorri da. Udazkenari helduta! Goiuri Rainbow. Usate atzu izen artistiko moduen? Nola? Goiuri Rainbow. Oso guapo da. Bai. Goiuri Rainbow. Ladies and gentlemen. Zuekin Goiuri Rainbow. Everything you got. It don't mean a thing if it ain't got that swing. Autonomitzegin batzen hola dikora jetxizut. Esaten ari ginen bezala, askatasun asko irabazi ziren, baina beste asko galdu. Konstituzioari egindako 18. zuzenketak edo enmiendak, 1919an bertsizenak, likore enbriagatzaileak fabrikatzea eta saltzea debekatu zen. Eta 1920ko urtarriaren 16an, 12etan, Bolster izeneko lege federalak, estatu batuetako taberna eta areto guztiak ixtera derrigortu zen. Ordutik aurrera, legez kanpo zegoen 0,5 baino alkohol gehiago zuten edariak saltzea. 0,5 hori... Zer da? Ure. Itxurriko ure. Horrela, likoren merkataritza klandestino bilakatu zen. Jendea legez kanpoko tabernetara joaten hasi zen, taberna arruntetara joan beharrean.
Eta leku horiek normalean kontrabantistek, xantagistek eta krimen antolatuaren pertsonaiek kontrolatzen zituzten, adibidez, Chicagoko Al Caponek. Guzti hau Great Gatsby pelikulan, aipatu dugu Fitzgerald eta Fitzgeralden liburuan oinarritutako pelikulan ikusi dezakegu. Bertan adibidez daukagu Leonardo DiCaprio, bera zen Gatsby. Eta hemen daude ia apaindegi batean. Eta ia apaindegiko pareta bat, ez da pareta, eta da ate bat. Eta ate hortatik sartzen dira, eta sekulako festa. Wow. 100 bill, real. Benjamin Franklin's field, folded just for the thrill. Go numb until I can't feel. All my partners peel. Stock market just crash. Now I'm just the bill. History don't repeat itself, it rhymes. 1929 steel. Tell Walter Chase. He keeps his mouth shut or he doesn't get a penny. We'll talk about that later. Zeona, Zeonak, Iskutuan, sotoetan. Behin Londonen tokatu zitzaidan Cutie Shark whisky izan zen garai hartan, lege lehorraren garaitan edo gerora, ozeanoaz zeharkatzen zuen ontziaren izenagatik, Britania Hondian egiten zen whiskya kontrabandokoa, eta zozketat egin zuten, eta tokatu zitzaidan, donde zera egindako bidai bat, eta egin zuten Cutie Shark whiskya banatzen zuten egurrezko kutsaren moduko erraldoi bat, eta hor barruan gertatzen zen hau dena. Eta bazuden ate trampa horietakoak, eta batean murgiltzen zinen beste giro batean, eta han holik etzen, baina beste zakin non bai, eta oso guapoa zen, ez hau bezain beste. I need 100 bricks on 100 rocks. I got 100 drops, stuck 100 cops, $100 bill, real. $100 bill. So. Bueno, entzuten ari ginena zen Yeizet, etzela hamarka hartakoa, baina, bueno, Great Gatsby pelikulan egin zuten nolako nasketa bat oraina, eta lehenazek Great Gatsby bai liburuak eta bai pelikulak gaur egungo gizartea azaltzeko ere balio du. Duda barik. Ba, ipatu dugun, Volstead legeak alkohol edatea debekatzen, ez zuen debekatzen alkohola egitea eta saltzea. Baina ez edatea, horregatik pertsona askok likorea biltegiratu zuten debekoa indarrean jarri aurretik. Esan dugun bezala, urtarrilaren 16an izan zen, orduan urteko lehen egunetan korrika ibili izan jendea alkohola erosten eta biltegiratzen. Zer esan bezala, edatea etzen ilegala. Zurrumurruak badaude eta diote Yale klubak, New Yorken dagoen klub batean, 14 urterako alkohol hornidura erosi zutela eta antzutela sotan. 14 urtez alkohola edateko. Eta guk zer egin genuen martxoan esan zigutenean denak itxiko zula? Komuneko papera erosi. Ez didatzu esango Fitzgerald eta bere garaikideak gu baina sofistikatuak ez direnik. Ez. Baina denetzen hain zoriontsua, Ez? Ez. Urte zoriontsuak bai, urte eroak, bai, baina hamarkada arkizen horiek izan arren, gerraren itzala hortzegoen. Eta garai hartako idazle, artista, abeslari eta intelektualeak belaunaldi galdua bezala ezagutzen dira gaur egun. Gerrak eragindako txikizoak artisten ilusioak zapuztu zituen, eta aurreko artistek lantzen zituzten, adibidez, bakea, demokrazia edo oparotasuna bezalako gaiak, belaunaldi ontakoek ez. Hauek zalantzak, zinismoa, korrupzioa, horrelakoak lantzen zituzten. Adibidez, belaunaldi hartakoak dira Gertrude Stein, T.S. Eliot, Ernest Hemingway, John Dos Passos, Fitzgerald bera ere. Horregatik horietako asko Parisera alde egin zuten. Eta han idatzi zituzten beraien obrak, han disfrutatu zuten art dekoaz,
Eta hori ikusi genuen adibidez... Midnight in Parisen. Oso, no? Woody Allenen pelikula. Ain't got that swing. Eta beste datu oso garrantzitsu bat aipatzea ahaztu zait. Askatasuna zari ginela, garai hartan, estatu batuetan behintzat, Espainian gehiago itxaron behar izan zen, bozkatzeko eskubidea lortuten emakumeek. Eta hori ere izan zen Robert Intiseko ezaugarrietako bat. Izan ere, ez dakit tradizioarekin hautsi eta modernitateari eutsi nahi zioten, eta eskubide hori horren erakusle izan zen. Bang, bang, that awful sound. Bang, bang, my baby shot me down. Aipatu dugu urte oparoak zirela, baina hamarkada zoriontsu honek 1929ko crashara arte iraun zuen. Badakizuen, 1929ko crasha Amerikako estatu batuetako burtsaren historian balore merkatuak izan duen berakadarik katastrofikoena izan zen. Crasharen ondorioak izan zuten irismen globalak eta iraupen luzeak 29ko krisia ekarri zuten, depresio ere ezagutzen den krisialdia. Music played and people sang. Just for me, the church bells rang. Eta orain, batzera begiratuta eta esperientziak erakusten digunaz baliatuta badakigu, urrezko urte horiek ez zutela inbesteko distira. Eta bai, eroak zirela, baina erotasuna ez dela beti ona, eta hamarkada zoriontsu izan zela, baina batzuentzat bakarrik. Eta zoriontasun hori dastatu betutenak askoz gehiago izan zirela. Gaur bezala. He shot me down, bang, bang. Beraz, ez gaitzala aurreak itxutu. That awful sound, bang, bang. My baby shot me down. Eta entzun ditugun abestiak, agian norbait hartuko zen, kronologikoki ordenatu ditugu. Hasi gara The Original Charlestonekin, abesti hori 1925koa da. Entzun dugu baita 1929ko Putting on the Ritz, edo 31ko It Don't Mean a Thing, 2014an Lady Gagak egin zuen Back Bam Bam abesti honen cover bat adibidez. Ze jasa etzen bakarrik. Orain ere badaude jazz munduan talde asko, gustatzen zaigu guri ere jasa. Orduan garai haietara bidaiatzeko, musika ere baliagarria da. Eta Euskal Herrian ere egiten da jasa. Batzuetan uste dugula, ez dakit, oso estatu batu barra dela, edo oso, ez dakit, oso aspaldiko kontua dela, baina hemen badaude, eta gustatzen zaizkigu gore. Eta gainera jazetik Euskal Herrira egingo dugu, eta euskal kantu tradizionaletara, folketik jazera ensemble proiektuarekin, Aizea Marti Arturen berak idatzen duen proiektuarekin, hain zuzen ere Laister euskal kantu gintzari erildu beharko diogulako. Gabon giroti bintzat. Aize ondo! Thank you.
Aizea Marti hartu, Markineko saxofoi jole gaztearen proiektu entzuten ari gara, eta hor, euskal kantu tradizional edo klasikoetatik, jaskirora egindako moldaketak edo proiektu oso bat aurkezten digu, Oskorri edo Mikel Laboaren kantua entzuntak egu, topa ditugu bertan, baita euskal kantu tradizional pila. Horketik ensemblea horrelaxe deitu dio, eta hor badaude hainbat klasiko, Agate deuna edo entzuten ari garen Aldapeko hau bezalakoak. 9 musikari izan ditu hortxe bidelagun Lucía Fumero pianoan, Sergio del Campo zeharkako flautan eta pikoloan, Joan Márquez Sauke trompetan, Julio Marín klarinete sopranoan eta baxuan, Jofre Alemani saxo tenorrarekin, Eneko Urrestarazu tromboiarekin, Carla González kontrabajuarekin eta Paul Ribó baterierekin. Abanguardia, tradizioa, musika herrikoia, unibertsala, jazz kosmikoa edota simplea, zortzikoa, etiketak alde. Etziazu esan, ez da temasa, Wow. Jazz giroan jarraituko du, eta Euskal Herrian, baina Gabon giroan murgilduta. Hau berriz bestetan aipatu izan dugun jazz saxofoilari handi horietako bat, Mikel Andueza, Gonzalo Tejada kontrabajoan, Asir Oleaga baterian eta Juancho Zeberio Etxetxipia, aurreko asten ere aipatu genuen, pianoan Umama proiektuarekin, Gabonetako euskal kantuak moldatuta, jazzera eta abesbatzarekin lagunduta. Eta uste dut Fariba Gabonei heldu nahi diela hola gozoso. Gabon jazz hangarri batzuna. Opa! Baina bueno. Naiz da batzutan jazz hangarriak izan arren, ez? Jazz hangarriak dielako. Niri batzutan Gabonak jasangaitzak egiten. Jasangaitzak, barkatu, jasangaitzak hori da. Grint. Ui, eta huelenearen dia da. Temporako abeslaria gurekin izan genuen. Grintxa naiz? Bai, bate. Apurtxu bat. Hori inogo jurik. Ikusiko dekaita parezka amaren atxeginez. Bai, zer dien Gabonak, Eta aurton, zan aldatu dien Gabonak, Bariño gurtietan, familia llegaz bildu binaz, lenguzueka, ze pereza, hau eta beste, eta aurton kejatzen ari gara, ezin dugulako batera eta bestera mobidu, eta nahi dugu zen guzti llegaz bildu,
Ez daukaguna gustatzen zaigulako. Hori da, beti kontra esan nien. Ze pelma garen. Grinchik eta mare, oso faltan ez da botatzen ez. Markatu jazu. Bai, eta Gabonak nundi datozen ospatzen da Gabonetan. Zan dabe Jesusen jaizotza ospala, ez? Bueno, Iber lagun bat kaskiago horra motilloi urtero, jaio hil. Uke garaia paken ustazu. Eta jaiotzak behiazti igusten. Jaiotza igusteko elizetara behar zu, edo konstituzio plazara, edo gogoratzen zu, bueno, ez da gizue katekizira joan zari, bai, niriko tokau jaten katekizira joatia. Nire bai. Eta antxe itxen genduzen jaiotzak, baina ja etxietan eta ez dira larri ikusten. Badakizue gaur esan dugu zeola Saturno eta Jupiterrek, Saturno eta Jupiter gain jarri ingo direla, planeta bikoitz delako bat osatzeko, orain dela 800 urte ikusi zela azkeneko aldiz, esaten dute Gabon gauean horrela zegoela zerua, eta gaurkoa beleneko izarra izan daitekela. Eta horregatik dela ingarrantzitsua gaurko planeten fenomeno hau, ze, Gabonetan, Gabon nahietan, mutiltxo txiki hau jaio zanean, zerua horrela zegoelako. Ikusiko dugu egia den eta aldaketak lakartzan edo ez. Bitu Grinchelan etorriakun opari bategaz, ez? Bai, nik Gabona gustoko ez ditut, baina bapatean iritsi da ona kaja bat, Rafa Gorrotxategi izenarekin. Wow, Rafa Txokolategi. Rafa Txokolategi gure laguna kajatxo da biali digu. Eta gustatzen zait. Hori bai, Txokolategi bai. Bueno, Gabonak, ez die zuek uste oso Gabonak. Berez, abitxo, txokolatie bai, Bueno, ez dakik txokolatea dan, Segi zuela, nik txokolatekin inez. Ui, ama. Bueno, Gabonak die, aspaldiko ditura. Bueno, nik uzat, zemat urte, izango die, hainbeste urte. Baina, alan dabe, Gabonak berez, hasi ziren jatorritze dekie Imperio Romatarrien. Orduntxe ospatzen zen Saturnalia, dala eguzkiaren jainkosa. Da, hori zen makro jaialdi bat. Hau da, esklabuek eta danak hartzen zuten jai horretzeuen ez juiziorik, ez esklabuei ostikorik, eta darontzako zen kriston jaize. De hecho, hori, igual baskaltzen zuten Luzion etxien, gero beste emperadore baten etxea gute ziren trago batzuk hartzen, eta ospakizun horrek iraute zituen, bi egun gitxienez. Saturno zelako nekazaritzaren jainkoa. Hori da, eta hori eskusa moduen hartunde, kriston parranda kantolatzen ziren. Huri aitzakiago beti gustatzen. Hemen Euskal Herrian ero ospakizun paganoak egiten genituen. Bai. Gero etorri ziren. Claro, gero etorri ziren kristabak, eta zamen, gu inposatu behar gara hemen, eta zein gogorretarako, oitxura pagano guzti horrek desagertarazteko, basango dugu, 25 Jesu Kristo jaio zala, eta listo. Eta horregaz, ospakizun guztiek eta danak, kanpora. Ze kristautasunien, noiztik ospatzen die jaiotzak. Berez, lehen eriotzak ospatzen ziren, oin bataioak eta bai, azkenien, de hecho, lehengo Gabonak ospatu ziren, Kristo, jaio eta 100 urtera. Beraz, horre die gure Gabonak. Bueno, eta gaixo aiatzioten ez eroparitu ordura arte? Ez, nik uste ez. Mutiko gaixo. Gizajoa bai. Nere urtek, laizter dia. Pena ikaragarria ematen dite. Bazpare zatizute. Noiz dizun urteak? Urtarriak 10. Urtarriak 10. Bazpare, aderra puntatu. Badakizue. Urtarriak 10 dia zure urtek? Bai, laizter. Benetan? Bai. Y yo con estos pelos. Amatxo maitia. Kontzaitezke ia apendegira eta igual ia apaindegian pareta baten atzen. Whisky, festa clandestino bat dago. Bueno, persen inguruan ibili ginen pasan aztin gogoratzen zuen, Zoro Astro eta hori dana, horren ari dira purbe bai, esan beharra
dala negua hasten dan gaba. Eta esan nahi da bena da, eguzki inposatu dala, argi inposatu dala iltasunen gainetik, eta ohitura oso handia baut dau, familietan eta biltzeko, sandia jateko eta granada jateko, eta baita fruitu lehorrak ere, eta hori mantendu da, hori, gizaldi eta gizaldi guztietan, Gaur da- amen, edo. Hemen urte zarreguna bezala edola, Iranen. Garrantzi handia dauka. Garrantzi oso handia dauka, bai. Eta, bueno, nik ez dut, bai, pisina ben bat, behin, jalda gaua eta batu ginen etxien familipio bat igual, 30 persona edo. Orain ezin dugu. Eta ez dakiz zelan ospatzen duzu esen zuek Gabonak, baina beste herrialde batzuan, adibidez Filipinaren 5 hilabete egoten die. Gabonak ospatzen, bai. Edo Japonen adibidez juten dira Kentucky Fried Chicken, horretara. Fieston, bai, plan romantiko bezala. Eta adibidez nire atentzioa dituzte, Polonian eitzen da biena da, Gabon gabean jango da bien arraine, egun batzuk lehen hau erosi, eta bainera barruen jarri. Ui? Bainera barruen izten da bez, igual bizirik bilu egun, eta ja Gabon gabien, ja orduntxe. Fresko-freskoteko. Fresko-freskoteko, oza, giarra purro bete itxeko, ez da nik. Ui, nik Thanksgiving, Acción de Gracias Eskertza eguna, estatu batuetan ospatzen dutena, estatu batutan bizi nintzanen erosi genuen indio jarra, ze da egun hortako plater tipikoena, eta ez ginen kontuatu, claro, ez da izan kilo ubiko zitu, kilo asko. Eta hoi, deskongelatzeko, ordu, guapi, eta guk, ez genuen ondo pentsatu, eta orduan egun hortan, Thanksgiving egunean, sartu behar izan genuen indio jarra gure baineran, urberotan, eta hidromasaje bainera zan, jarri genuen bazpare. Taintzun, muskularrola jatu, eta jantzen duten indiar goxo, xamurra. Eta genuen, igual honek lagunduko dio. Eskerremate egun hartan, Eta horreuki genuen. Eta azkenean zintzen duten, gozaldu, afaldu beharren gozaldu. Ez. Zitea, bazkaldu, afaldu. Itea, afaldu atxaleko irutan. Afaldu atxaleko itutan. Bai. Australian bakizela ospatzen da bizen Gabonak, ondartzat, barbako llegaz, klaro, udadalako. Eta atentzina dituzte Peruko probintzi baten, eta untxe esangot izena lehidun diot, ze izen gatxadeko, esangot zuete, ben papel arti galdute, txibikakuka izeneko probintzi baten. Zugu ez asmatu indula? Ni uste induratzen. Bai ez, indiola fucking triple bat, hola, piu. A ver, paperen behiratuko ez. Da, indu papere hotxa entzun dugu, hola? Ui, Agüitzi guanaguke. My friend. Arazoa konpontzeko, nahi esan, urtien familizek azukizun arazoak konpontzeko itxen da bela, hostizek emon. Bata bestieri, bai. Zaplaztekuk. Hostizek. Hostia, garbi hostiak eta baten. Hosti garbixen. Hosti garbixen jartzen die. Garbi hostiak, hombre. Eta horretarako, bueno, maskara batzuk eta jartzen da biez, alpeetako jainkosetan eta jainkoetan oinarritutako maskarak eta badazpada igual arpizek ondo ez ikusteko. Eta hori eiteko iten da bena da, ordu batzo lehen hau, 4 litro alkohol edan. Bero tute juteko. Adibidez. Zaplaztekoak berotzen ez bazaitu. Eta hau ez talen aipatu duzuen Happy 20 zaitako 0,5 gradukoa. Ez Happy 20 ez nola zan? Roaring 20s. 20ko bukarako teori ez da oskatzen, ez? 20s. Roaring 20s. Parecer ingelesez, Bestela ez. Ez, ingelesez Beyoncé inspirazioa eta ez zaitu. Bueno, eta burretatzen gogu, barriro, gaur Marigesi zinburen ningu berba. Marigesiak die Gernikeko ospakizun berezi bat, Gabonetan egiten dana, Gabon kantak abesten diena, goizaldeko 4:00 6:00 izaten da, Gabona kasi baino 9 egun lehen hauazten da. Eta bueno, labur bilduz, kuadrilla bat biltzen da, kuadrilla bat batuten da herriko punto baten, eta herritizier joaten die, kopla edo abesti hauek abesten, gauez. Eta horretarako gaur, dekogu, geugaz, Alex Uriarte deitzen dane mutilbet. Telefonan bestaldan daukagu agurtuzak egu, Bai. Alex Uriarte atxaldeon. Eskerrik asko, Alex, geguaz, egotiarren. Seguri, placer bat.
Ez da, bueno, niri gomentezti zuraitxe da itxaso, ez? Jose Mari, esango tixen ondo. Jose Antonio. Jose Antonio itxaso. Bai. Itxaso, bai. Eta zuk apur bet hartu zu, beren, bere, bueno, ordezkatu zu zeuzelan, ez? Mari Jesisetan. Bai, igual ez da hor komentetan ibilizarien besteko Saturnale baten besteko tortoa. Baina, bueno. Eta aguatxi guani guaki ez daukazu ez, da, Alex? Ez, beste gozatu egun, Bueno, baina patxaran txupito bai hartzen die, edo ez? Txupito txuek. Hori beste bada, ez dakigu berez bai hartzen dugu txupito txue eta gota beroteko, edo parranoti bagatu palmetako, baina periodiko edo egunkari papeles estalit egoten dalez botille, egin izan ez dakigu zer gabilen edaten bez, baina bueno. Misterio du nau gure da, ez? Ikusten ez duten begiak patxaren nabarrura. Hori ez da, konta eguzo apurret non hasi ziren Mari Jesisek. Bueno, azteko, uste dut, aipatu duzula Fariba, baina gure entzuleentzat, Mari Jesiek, bederatzi egun kantuan nola dau? Zer dira Mari Jesiek? Mari Jesiek da, bueno... Alex, tu konte guzu. Bai, Mari Jesiak apurbete hasi hor berbetan, kontetan, dira Gabon gaua orduko abesten behatzi goizaldez, goizaldeko laurtetik 6 arte gutxi gora bera, abesten diran Gabon koplak edo Gabontak, eta berez, Faribak azaldu Gernikan edo hartu dagoela famadik edo osperik handiena, baina bai badaegia beste inguruko beste herri batzuta, bueno, egiten dirala eta batez be egiten zirala lehen gehiago egiten ziralako. Musiken eta hien adibidez, ez da? Hori da, musikan, hien, ean, eta gautegi zartea game bai, izate baterako. Eta apurret, sorrera edo tradizio honen jatorria, erdiaroti dator, ez dago lan data zehatz bat, eta uste da, bueno, normala mogan erdiaroan lehenago eta behin, erligioa puri-puri jen egoan zozertan, gaur egun zentzu hori neurri baten galdu dagoen arren, eta uste da olako akto edo antzerki sakramentalak elizatik atera zirenean sortu zen tradizioa dela. Zekalo, badauka holan azalduko dugu orain, suposatzen dut, apurtxu bet, badauka olako antzerki edo teatralizazio puntutxu bat. Bai, gainera, komposizioa bai da, nore, bueno, emakume hartu da emakume nagoela, eta gero batetik dagozen dana, koru eitzen bienak die. Hau da, Mari Jesise beti da persona bat eurretik, dana agintzen dabena ez, edo lehenengo berbi emoten dabena, eta bestiek atzekoak erantzune. Bai, eta nik uste dut badekola olako teatro punto bat, azkematen teatroatan, eta opera baten, ezate baterako, badago pertsonaien arteko elkarrizketa bat, hemen bebai, hau da bakarlaria kopla bat bota eta koruak beste bat erantzun, badago zelan bateko atretzo aldaketa bat, azken baten herriko kale eta antzar egiten diren errondak diranez, paisaiak eta eszenarioak aldatu egiten dira, eta badago antzerki bateko estena aldaketa baten pareko zeozer, hiru doinu desberdin abesten dira, beraz, nik guztot hor lotura zuzena dagoela teatralizazioa bai. Eta gainera, ze magia dekien, horrez dauz bakarri Mari Jesisek, hau da, Mari Jesisek eusen persona barik ezien herritxengo. Eta hor dau, konversazio bat Mari Jesisen eta Gernikeko gentien artekoa. Hau da, gentie esnatzen deu, nigo handeko nitzako Mari Jesis esiela urreteko gauzarik politxena eta magikoena. Kriston magia dekie. Eta goratzet igual, Gabona, baino biegun lehen hau edo iru, bueno, behatzi egun die, ez, baina batzuten bastakit nire habitazioan lokalizazioa gaitzi, nabezen entzuten. Baina ni gogoandeko eta dibidez, basalan gelitzen itzeralo, eurek entzuteko. Eta hain politxesan, eta hori, azkenean jente askok, bitu askok alarmi jartzen da bie, edo askok esatetzi amari, edo aiztieri, edo bestiri mesedez, entzute zuzenien, esnatu idazu, zeurten gure edo. Hori da. Ein perdida Ikusten ari gara, estremin bitartez jarraitzen gaituztenok, eta baditugu esaterako Twitchen errazkin edo satan txiki, edo Marko Otege ikusten ari zaizkigunek, bideo bat, non 3 minututan agertzen den iratzargailu bat, eta hortik hasten den liturgia guzti, ez? Badauka liturgiatik zerbait, ez? Edo behintzan norberak pasioz edo bizi duen zerbaitetik, ez, Alex?
Bai, nik uste hori lehena aportxo eta aipatu gana berez, tradizioz, esango dugu, kontu religioso eta sakramental bat da. Baina, eurekan, eta nik uste hori gaur egun adineko jendeak enduta olako beste danan kasuan, gainontzeko kasuan, badala herri edo ondare motivazio bat. Nik uste oso bereizgarria dan zer dala, esan dugu beste herri batutan ematen dela, baina ez bederati gauez, hau da bederati gauez ospatzen dan leku bakarra Gernikan da, beraz badago zentzu horretan zer mantendu, zer zaindu. Gero ni hizkuntzalari nazen denean badauko lako hizkuntza aldetik balio oso esanguratsu bat, idazkera aldetik, ezaera aldetik eta bar, eta gero nire ustez motivazio hori potoloena, Fari bak aipatu den moduan, apure familiarra izango litake, aita bizio osoan bakarlari, lehenengo koruan, eta gero bakarlari bititakoa da, eta azkenean ni lehenengo erronda batera urten nintanean, izan zen, aitari jarraika, bera entera ubarik, bai. Karo, nik beti, claro, ikusten eban, gabon aurreko bederatira batan aite, kanpoan hotza, euria, kriston klima eskaza, edo aro ez egualarik, zeran urtetan tan, batek daki txertara, batek daki nora, eta azkenean umea zerenean, hori zuretat, intriga hori aventura bihurtu alda. Eta egun baten esan, bai, entero hori gatzen. Claramente, gero ara aldu zintzenean, bronkatxo egon zan, baina, bueno, hola nazi zan, eta hola nazi ginen. Eta gero, bebai, hogetik entzutearen kontu hori azpimarratu gura neuke, badaukala holako punto magiko, mistiko, espiritual bat, bai, hor zauz, erdilo, ez dakizu ametxetan zabiltzen edo ez, beste horretan lorik, beste zueit, emizioten zabiltzelako, kale batzuk akustika berezi bat dauki eta gaboez, kaletik inorez da bilenez hori aprobet azpimarratu edo egiten da, perfecto entzuten da leku batzutatik, oso gauza politia da, oroar. Bai, berez hori, ospakizun sekular bada berez ezteko erligioaz aratago dauen zeu zer da, ez, personak eta biltzen da bezena, eta bueno, igual Gernikar bat, Gernikar petoa guaitzen da bena bebai, ez? Adibidez, Mari Jesizeti, Eta zer da, Mari Jesizeti zer da, berez? Nik, irakurketa hori aprota ez da usteta, badauz, Gernik startupak bat, kabitzen, ez que emoten dut, ez bazoaz urriko azken aztelenera, edo azteleneko plazak, ez bazoaz eroten abarkak mugartikin den horretan, edo ez bazoaz kroketa jaten zerien bolina zarrean, ez da, Gernikarra, ez, baina, bai, nik uste, holako, herri txobinismo baten jauzi barik, bai badala zozer berezia, eta ez dakit, bai bihurtzen zaitxula igual Gernikarra, bueno, ez dakit, nire kasuan mintzatez. Eskertzeko zeu zer dala, ez? Igual herrizeke montzuna, ez? Mari Jesizepe, bai. Eta batez be, guri sasoi edo momentu on baten helduiaku, euskeraz ikasti eukidogu, euskeri erabiltie esango dugu normalizatute dekogula, baina gero atzera begire jarri ezkero, tradizio mantendu da, ez dakit, azken baten kasi modu clandestino baten frankismoko azken urteetan, esate baterako. Eta zemat urte, lauren urte die, hau egin dala? Bai, erdiarotik, sorrera edo jaiotza data jakin bat, baina erdiarotik, eta bai, eta heldu gara puntu bat, non ez gazteleraz dan, Guardia Zibilen Guardia Zibilen postu aurretik edo ez jaturtengo etxien izena joa. Bai, pasatzeakoan, ez? Handik aurretik pasetako, kara, euskera galazotan zegoenez, da euskera zerbarik edo abestirik edo ganalakorik ezin zenez egin, kuartel aurretik pasetako, gaztelera zabesten zan bat, eta Pedro... Nikurat, beste zoi batu da, Kristo bat zala, inoskorik goberen izan da, oza... De hecho, Pedro Bidagureneko orain dela urte argitaratuan ez, kantabarriak, gabonerakuak, bederatzi egunean kantateko Mari Jesiei buruz eukiteko dienak, ez? Eta hori ba... Ondo puntezu, Ondo punteot. Ba, lego euskera horretan, da die, 75 estrofa, ez? Lehenengo 52 lehenengo 52 bersoak abesten die lehenengo 4 egunetan, beste 31 gainontzeko 4 egunetan, eta azkenak 24 ez?
Bai, azken, bueno, gero hor detaile txuen, nota txuen, aipatie, lehenengo hori, zuka aipatu duzuna, izen da, lehen da biziko argitalpen, hortuz geroztik, beste ber argitalpen batzuk begin dira, eta 2008-tik gaur egunera arte, gaur egungo euskaraz, edo gaur egungo Gernikar euskaraz idatitza dago, oza, jata antinako euskara, horren dela mende batutako euskara hori ez. Bale, moldatu die orduen berzio. Bai, moldaketa batzuk egon dire, batez be, liriko izarteko eta linguistikoki ulergarriago eta abesgarriago izateko. Bueno, eta Marijezin azauten abe bai da, zuek ensaioak eta enbierri zen dozu zela, oza, enbiar dozu zelako, ez? Naute zan, ez edo ez? Ensaioak eta... Bai, a ber, lehenengo eta behin kontuten eukin behar dana da, hau ez dara koru profesional bat. Hau da, hemen jendea musika ikasketa bakoa gara, azkenien pasillo zeitzen dozu da, eta bide, edo diruke, eta... Bueno, horretak abietuta, ensaioak dira paroak. Eta are gehiago COVID-19 honetan. COVID-19 honetan moldaketa sakonak eta garrantzitsuak egin behar dira aurrera eta bizateko. Berez bai egiten dira pare bat ensaio, eta bero bileraren bat, urtero diru bilketa bat egiten da, proiektu edo kausa solidario batera bideratzen da. Beraz, bueno, aprobetxetzen dira ensaio itzorduak, alde batetik ensaioak egiteko, pare bat ensaio egiten dira azaro amaieran abendu hasieran, eta diru hori, errekaudatuko dan diru hori, nora joango dan, zehazteko. Vale, eta aurton zelan ningo zu ez, Marijezise? Aurton ensaio... Bai, lehenengo eta behin, aurton ez dagoen errondarik, hau da azgarri, bili oinez eta abesten. Egin duguna da, talde potolo bat batu barik zerrenda bat osatu, aurton, beste batutan norrez da Juan Marijezitara, Marijesiak abestu barik, edo den palmada, edo modutxarrean de pega. Aurton hori galarazo eginda, gehien batolako COVID-aren kontrako burbudeko bat sortzeko moz, bera duguna foru guztia lau taldean banatu, talde bakoitza 15 pertsonakoa bakarlariagaz 16, eta orduan talde bakoitzak bi gauetan abestuko dau, 3 puntotan geldirik, hau da ez, oinez, modu estatikoan, eta punto batetik beste mugiterak orduan, distantziak eta segurtasun herri dana mantenduaz, eta bestuarik. Bueno, baina, ondo, alan dabe ederto. Gauza dauzen mundu egon da? Bai, oso gatzaga, eta zuk kontuten eukin eskero, 9 erronda direla, hau da 9 goizalde, azkenan 27 punto diferente dire Gernikan, bueno, nik uste, hobeto edo txarra egon dala Marijesiak ikusteko eta entzuteko aukeri, 27 puntutan. Bai, eta gero beste gauza da tokeeke da horrena, klaro. 10 ezin da urten, produte ofiziala 4:06 beraz, aurton, 6:15, eta laurdenean, emoten dau Marijesiak abesten barik den palmada guazela etxera, baina zeran, berandu hau egin behar, eta jente aian etxetik gurik ez dakit, lanerako autobuseko gelalekutik eta begira goten da, bueno, escenario diferente bat, azken baten. Claro, bueno, ia entzuten bat ezen, bizer pasta gungun Gernikera, tokeko jaztez, apurtxu bet, 24 dela gero horreko zarie? Zeran, parkatu? 24 bertan goizien joate zarie, goizez. Bai, aurton, azkenengo gunean hori beste bala, azkenengo gunean erronda gehigarri batzuk egiten dire, baina aurton bakarrik egongo da mesatako zera hori, ronda hori, esango dugu Eleize Barrukoa, eta gero berdiko ordu bat edo ordu biak aldera udaletxeko foru plaza horretan bakarla bidanak azeta errezital ditzu labur bat eta hola nitxiko dugu. Ez dugu ingo ez chocolate berorik eta ez dugu emongo, ez ezer, así que gaupazeros, abstenganze. Bueno, ala da behu gonaz ni. Fariba gaupasaz joango den edo ez, hori argituko dugu, hori ala balin maz pintzat displatu, eta zuek zuri lotxetan utzi, eta batez ere, garren kafeko gidek. Argura gaukazu. Alex Uri arte, mila esker gurekin aritzeko tarte arteagatik, eta goza ditzazuela, orduz kanpoko Marijesi hauek eta izan daitezela. Marraztu dizki duzun bezain gozo, berezi eta politak, eta Fariba zu kontatuko diguzu, ea ze gozatu dezu. Alex Uri arte. Aurren urtean normal egiteko aukera dagoen, batez be, egoera ondo bidean dagoela, eta eskerrik asko zueri, ekipo, plazerra. Mila esker, Alex, plazerra gurea, bai, izan ondo. Ondo segi, zain dugu, bai.
Gure gabonetako kanturik utxunena. And you can hang your lights on me. Bring down a gleaming crown. Raise it close to one and all. Shut the curtains and the door. Herri miskat piztu zaio Fari Behani, You can hang your lights on me. You can hang your lights on me. Hang your lights. Hang your lights. Hang your lights. Hang your lights. You can hang your lights on me. Put yourself at the top of that tree, and you can hang your lights on me. Eta segiton izango du gurekin Nora Oteiza, baina gogorazi behar dizuegu guk zozketatzeko moduan ditugula 5 sarrera Atortxu Rock aurten modu berezian bizitzeko online izango dira Atorrokeko kontzertiek, baina ondoren 26an gozatu ahal izango dugu ekimen berezi bat ere antolatzen ari gara. Alde batetik, egun horretarako lehen aipatu dugu Maria Antunez, Josu Erbiti, Joseba San Sebastian eta Gorka Pastor musikariek Euskal Herriko talde ezagunen hainbat abesti eguneratu dituztela. Eta hauek, plazaratzeko, Xabi Solano, Zaloa Orain, Tomas Lizarazu, Nerea Urbizu, Claudia Rodríguez, Lorena Aixa, Francis Díez, Idoia Tapia, Sara Zozaia, Lider Nando, Alberto Sanzol, Utxun, Iban Carmona eta Alex Sarduiren laguntza izango dutela. Zetakeek, Anestesiak, Erdoile, Kobanek, eta Little Martin Selecta, Juancho Arakama eta Nikotina irukoteak, haien lan berriak ere aurkeztuko dituztera, Esan dezakegu Atortxu Rockeko line-upa Goenkaleko zerrenda, Goenkaleko aktoren zerrenda baina duzegoa dela. Beraz, bidali zuen mezuak kontatuz, Atortxu Rock nola biziko duzuen, edo nola biziko zenuketen, naiz erratiko sarrera horri esker, edo bidali zuen elkartasun mezu bat. Audioan balin bada, asko zobe noski hori Instagramen ere duzue, gure stream bitartez erantzun dakezue, eta WhatsAppez noski 644-63-2 bederatzi lau telefonora, 644-63-2 bederatzi lau. Zenun gabestu hartzen, nola goi hori? Nola teiz, Arratxaldeon? Kaixo, Arratxaldeon. Zu egu berri zalea zara, Gabon zalea zara, edo Grinch xamarra zara ni bezala? Ba, son boiot. Geroz eta gutxigo egia esan. Geroz eta gutxigo bai. Bueno, ez da baixki. Gauzak bien bezala izan. Baina, Gabona gustatu edo ez gustatu, uste dut Nora Oteizari Gabonetatik gutxien gustatzen zaiona dela, edo gutxi gustatzen zaion zerbait dela, jendeak hartzen duenean, horrela batean, ardura gabe, txakurroko paritzeko joera. Gabonak, txakurroko paritzeko digo, juhu, ze guai! Eta horri freno pixke jarri behar ditugu, edo behintzat, baldintza batzuk eta goza batzuk kontuan hartu behar ditugu, ez da? Bai, hola baldin bada gutxinez, erabakia hartuta dagoen bezala, ezuk esan dezun bezala, ba ez. Osea, horrela ezin dugu txakur bat izateko erabakia hartu. Eta, bueno, ze gauz hartu behar ditu kontutan, batez ere bat oso garrantzitsua, eta da, txakur bat, gure bizitzan 15 urteren zehar egongo dela, eta 15 urte guztietan gure zaintzak beharko ditula, bai? Eta hori askotan ahaztu egiten zaigu.
eta hori ezin dugu ahaztu, bai? Zer egin barko dugu gure txakurrarekin, 15 urte horien buruan? Bizi. Bizi. Txakurrarekin bizi. Txakurrarekin bizi. Bizitzaren esparru ia denetan. Hori bai. Eta horretaz gain, txakurrak, kontzan izan behar dugu jan egiten dula. Desparasitatu egin behar dela. Albaitaria eramatea suertatuko zaigula, edo eraman barko degula. Oporretara joango garela. Gure eguneroko errutinatan aldaketak izan beharko ditugula. Eta gero ere kontutan izan behar dugu, etxea zikinduko digutela, ia gotatzen dituztela, usaitu egiten dutela, gure bizitzak 15 urteen biran aldaketa asko izan ditzakela, lan ez aldatu beharko dugula gian, etxe bizitzaz aldatu beharko dugula, familia izango dugula, eta gauza guztietan txakurrak gurekin egongo dela. Bai, eta nik ustean dut gauza hauek askotan ez ditugula kontutan izaten. Bai. Ez egiten dugunean, jan egiten dutela, desparasitatu behar ditugula, oporretara juten gerela beraiekin, gasto ekonomiko batzuetaz ere hitz egiten ari gara, bai? Txakur baten pentsu bat erostea, 12 kilotako pentsua erostea, gutxi gora bera 40 eurotako inguruan dabil, eta esan dezakegu, hilabete baterako iraupena izango duela, desparasitatzeak 80 euro inguru balioko digula. Falta zaite mailean, klink, hola, diru kontuaren soinutxua. Bueno, ondaz, batez ere ziren... Ez dugula inor atzera bota nahi, ez dugu nahi inork beldurra hartzea, ez dugu nahi inork, gauzek, realitate bat dute atzean, eta realitate hori ez erakutsi nahi dugu, ez da? Bai, azkenean iruditzen zaitelako askotan gauza guzti hauek ez ditugula kontutan izaten. Juten gehala bukolikora esango genuke edo esatea ze politia dan txakur bat izatea, hori ez, betiko esaldi hontara txakurra gizakiaren lagunik onena da, eta ze politia izango diren gauzak, eta zondo pasako dugun elkarrekin, eta gero errealitatea nahiko urrun gelditu daiteke gure ideia hoietatik, eta iruditzen zaitere ez degula pentsatzen askotan, izango ditugun hortan, ez, gastu ekonomikoietan, eta azkenean bai da txakurrak abandonatzeko arrazoietako bat, ez, orduan, gauza guzti hauek kontutan izatea, edo presente izatea usten dut garrantzitsua dela, bai. Zer gehiago, familia guztiaren erabaki bat izan behar duela, ezin degula utzi etxeko umeak txakur bat nahi duelako izan, esan barituko dugu, posti jarriko da, dena pila gustatuko zegu momentu hau, bideo zabatuko dugu, Instagramen, Facebooken, eta ez dakit zenbat sarietan gehiago jarriko dugu. Ez da plastikoa! Eta gero aztuko gea, ez? Edo, denbora pasala konturatuko gea, zailtasun batzukin topatuko gehala. Osea, nik usten dut ezin degula utzi ume baten ardurapean txakur bat izatea, eta kontutan izan bat dugu, heldu bezala, ume batek txakur bat nahi duen momentuan, guk hartu beharko dugula txakur horren ardura. Eta gero ez esan eske umeak ez du zaintzen, eta txakurra utziko dugu. Osea, honek ez du balio. Osea, gauza guztia hoia ez dute balio. Zure umeak txeko garajari su ematen badio ardura zurea da, eta zure umeak txakurra zaindu nahi ez badu, ardura zurea da. Hoi da. Dena, umearen ardura guztia, 18 urte bitarte behintzat, hortxe izango duzula. Hoi da. Eta denak ados, osea, ni pentsatzen dut, denbora baten familian hitz egiten egon den zerbait izan baldin bada, eta denak ados baldin bazaudete, eta azkenean esaten zu momentu politia da, txakur bat oparitzeko, oso ondo. Baino, hemen atzean lanketa bat egon behar du lehenago. Eta gero noski, elkarbizitzako arazoekin topatzen baldin bagera, kontutan izan ere txakurrezitzaile baten gana. Eta tarifare horrela segingo dizuela, nora ote izak, klink! Nik hemen beti esaten dute, hobeto dela txakur bat hartu baino lehenagoia, txakurrezitzaileekin kontaktuan jartzea, ze gauza asko, jakingo dugun zeretan nola egin, ez? Gauza askoren aurrean, baina, oraindikan hori hemen ez dago oso modan. Nahiago dugu lehenengo txakurra izan, eta ondoren ja kontaktuan jarri txakurrezitzaile batekin. Baina, hori niretzako ere, garrantzitsua da. Eta gero, galdera, zer egiten dugu, erosi edo adoptatu? Etorrian hora hemen, zaplatzeko kematu. Te digo,
Asteburu gogorrak izuzuke bai? Ez, asteburu politxe izan. Bai, ez dakit. Ez ematen. Etorria, Gabonetako Grincha ez dakit, baino txakur Gabon ez dakit ze Grinch etorri zaigu. Bueno, baino beak arrazoi daukat. Bai. Ez dakit zer pasada, niño, ez dakit zer pasada. Bueno, ez dakit zer pasada, ni ez. Baina bin bitartean, gaurko egunez 1940an jaio zen Franz Zapparen kantu bat entzuten ari gara, Watermelon in Easter High. No esan du Faribak, ez da gizergatik gaurko gauez sandia jan bartzela? Jalda gaua. Bai, sandia eta granada. Badu zuentzako kantu bat Zappa jaunek. Beraz, Nora, gorrotorik gabe, baina gauzak oso garbi esan da. Txakur bat oparitzekotan edo Gabon gira hobetan pixkatola emozionatiten geha, opor garaiak datoz, denbora daukagu, badirudi bizitza Hollywoodiense batean gaudela, eta hori pentsatzen dugu. Urrengo galdera, aipatu ditugu ze gauza hartu behar diren kontutan, txakurra erosi edo adopzio aukerari heldu. Bueno, nik hau esten dut bakoitzaren erabakia dela. Ni oso aldenago ez txakurrak adoptatzearekin, baina ere badakit pertsona bati sartzen bazaio buruan edo baldin bauka ilusio bat txakur bat erosteko momenturen batean arraza konkretu batekoa eta bar, pertsona hornek txakur bat adoptatzen baldin badu penarengatik eta gero gauzak ondo ateratzen ez baldin badira, hemen ere gero erru asko botatzen diogula txakurrari, orduan. Niretzako garrantzitsua da penaren aldetik mentzat txakur bat ezartzea txakur bat benetan dugula, bai erori edo adoptatzen dugu momentuan, orduan. Nik hori erabaki hori iruditzen zait oso pertsonala dela. Orain bai. Erosteko garaian ze gauza izan kontutan, bai? Ze hemen badauzkagu Mercado Libre, segunda mano, internetez erosten diran txakurrak. Walapopen badaude txakurrak. Ba, ez dakit, baino kontuz horrelako gauzekin, bai? Eta zer pasatzen da, labradore bat nahi dugu, imaginatu, edo beste edozein arraza txakurrez, eta behiatzen dugu segunda mano, eta esaten digute, 300 daukaztu txakurkume bat, bai? Eta gero jutezea txakurraztaile baten gana, eta agian txakurrak 1000 edo 1200 euro balio dizkizu ez. Eta esaten dezu, tanon erosten dezu? Pues en segunda mano. Eta zer dago guzti honen atzean, zergatik horren merke? Zer dago guzti honen atzean? Bazkenean dago, esango nuke, trata de cachorros, edo esango nuke, bai, txakur esplotazio bat, nun txakurrak granjetan bizi dira, kaioletan sartuta ez dira bertatik ateratzen, 6 hilabetero txakurkumeak dituzten, beraien gorotz eta pixen gainean bizi dira, emozionalki erabat suntsituta, eta guk horrelako txakurkume bat erosten egunean horrematzen ari gara. Eta hau horrela da, eta gaur egun bakago informazio nahikoa hau horrela dela jakiteko hortan. Hortaz gaur egun ja pixka bat iruditzen zait, horrelako gauzak egiten degunean ez dugu lanai gehiagi enteratu zer egiten degun. Orduan, benetan ebaldin badezute txakurkume bat erosi, arrazako txakurkume bat erosi, informatu. Eta oso presa da gainera jakitea, aztaiak serioak diren bai edo ez. Ze normalean egiten dizkigute galdera pila bat, guk beraiek galdetzen diogun guztiari erantzuna emango digute, utziko digute beraien instalazioetara jutera bere gurasoak ezagutzea, ikusiko ditugu adinez berdinetako txakur pila bat, ikusiko dugu ama horrek ez dula ordunaldi bat baino gehiago izan urte hortan zehar, bai? Eta azkenean edozein arazo sortzen zaigula txakurkumearekin kargo egingo dira beraiek ere, bai? Eta inkluso pasa daiteke aztaile batek esatea ez digula familia on bat bezala edo egoki bat bezala ikusten txakurkume hori izateko. Baina aztailek serioak. Ez dizkigute txakurkumeak korreoz bidaliko, beraien bila junbarko dugu edo erdibidean geldituko gara beraiekin hartzeko, eta ez digute inoiz salduko 2 hilabete edo 3 hilabete baino gutxiago duen txakurkume bat. Bai, orduan pauta horiek kontutan izan, arrazako txakur bat nahi baldin badezute hartu edo erosi nahi baldin badezute. Hori garrantzitsua da. Eta kontuan izan, zela prezioaren atzean, prezio honan atzean, egon daiteela diskutuko sufrimendu bat. Nolabait esaterren. Umeen esplotazio bitartez arropa egiten duten dendetan eta kateetan erostea bezalako xea, baina kasuntan animali batekin. Hoi da. Esan ere, animalia dendaten erosten degunean berdina pasatzen dela, kontuz honekin, animalia dendaten txakurrak erostearekin,
ze animaliko dendatako txakurrak balio aldute adibidez 800 euro, baina beraik benefizio bat atera bartute eta benefizio bat ateratzeko horren atzean ere horrelako negozioak daude. Beraz, nora zu gomendatuko zenuke, txakur bat erostekotan, arraza txakur bat erostekotan eta adopzioa bazteratu balin badugu, horrela nahi dugulako, eta aztaile profesional batera zuzenean jotzea. Bai, eta beraiekin eta jakitea zeintzuk diren, porque gero aztaileak badaude dauzkatena garanja ezkutuak bezala eskestakit nola esan, baina askotan pasa izan du da eta juten zearea, eta oso aditzu portatzen dira zurekin, baina ez dizuei jaia informazio ematen, eta txakurra erosten duzun momentuan ja desagertu egiten dira, kontuz horrelako gauzekin, baina bai, area jute zeatenean normalen ez dizkizute instalazio berdin erakusten, ez dizute informazio bat eman nahi, eta nahi dute txakurkumea gainetikan kendu alik eta azkarren. Eta loaitarira ematen dituztenean konturatzen dira txakurkume horiek hilabete bat edo hilabete terdi besterik ez dutela, kontuz horrelako gauzekin. Bai. Euskal Herrian aztaile asko daude, nora? Nik ez ditut gehiegi ezagutzen, nik beti jotzen dut aztaia deten lagun bati konseilua eskatzen dietenean eta berak pasatzen dit informazioa jakiteko jendeari ze aztaien izenak eman. Egia esan ez dakit gehiegi hontaz. Ez dakit. Bueno, txakur bat erosi behar baduzu behintzat, informatu ondo, aztertu, aztaile horren ibilbidea, urteak daramatzala aztaile lanetan, gauzak ondo egiten dituela, informazio dana ematen dizuela, txakur eta batez ere txakur hori ez dizula 4 astekin edo 6 astekin saldu nahi, hori ez delako bide honena izango. Hoi da. Eta amaitzeko, azken minututan murgiltzen ari garelako nora, bueltatuko gara pixka eta bia puntura, gabonetan txakur bat oparitzeko joera hori eta gauza asko izan behar dira kontuan, eta batez ere, garbi izan behar da, familia guztiak, opari hori jasoko duen inguru guztiak nahi duela, txakur hori, eta ez dugula, ez dakit, gure borondati honenarekin, arazo bat, pakete bat kokatzen ondokoaren etxean, ez? Bai, hori kontutan izan behar dugu, oso presente izan behar dugu. Ni bukatzeko, osatuko litzaidak esatea, adopzioaren inguruan ere kontutan izan behar ditugula gauza batzuk, niri oso gustoko deten erabaki bat da, baina egia da ere entitate ezberdinetara jo dezakegula eta entitate batzuk badaudela besteak baino gauzak hobeto egiten dituzten entitateak badaudela, ez? Eta hauek aztaile serioak bezala ere oso kontutan izango dutela txakurraren ongizatea eta familiarena ere, baina azkenean galdeketa bat egingo digutela, beraiek erabakiko dutela ere txakur hori guk adoptatzea posible den edo ez gure egoeraren arabera. Asko eskertuko dutela txakur hori ezagutzera juten baldin bagea pixkanaka adaptazio progresibo bat egiteko txakur horrekin, eta azkenean txakur horren jarraipen bat egiteko prest daudela guk txakurra behin etxera ekarri ondoren. Bai, orduan hemen ere informatu gaitezke eta ikustezakegu ere, adopzio mugimendu serio bat den edo ondo egiten dituen adopzio mugimendu baten, eta honekin ez den nahi jendea atzeraka bota adoptatzeko garaian, baina bai da egia hor ez baldin baukagu base serio bat atzean, azkenean txakur asko bueltatu egiten direla adopzioko lekuetara, eta hemen txakur bati laguntzen baino gehiago ari gera txakur horri mine egiten. Orduan, nik ez nuke animatuko jendea txakurrak horrelako lekuetatik hartzea. Zeren serioak direnak azkenean laguntzen dizute txakurren arazoekin, eta serioak ez direnak ez. Arazorik sortzen baldin bazaigu, dudak baldin baditugu, edo edozen gauza dela, bai, medio. Beraz hor ere kontuan hartu beharrekoa, behin baino gehiagotan aipatu dugu, txakur adopzioaren atzean askotan gero frustrazioak sortzen direla, eta txakurrari horiek sortzen dizkion kalteak eta bestelakoak, eta animaliak babesteko elkarteek, protektorek, beti ez duela gauzak ondo egiten, eta inguruan ditugunetako batzuk behintzat gauzak gaizki asko egiten ere nahiko trebeak direla. Beraz, ere bai kontuan hartuko dugun zerbait, azken finean ez dela bat erreza, txakur bat erostea. Baina ni prest nago informazio hori pasatzeko, edonor telefonoz deitzen baldin badite. Eta ez dizue gobratuko, bigarren kafeko bonua izango duzu, zuek deitzen baduzue, guk noraren kontaktua pasako dizuegu, hermanetan jarri sare sozialen bitartez, guau txakur ziketa, edukazion kanina guau, sare sozialetan aurki dezakezue, eta esan kaixo nora zalantza badaukagu, baina bigarren kafeko entzuleak gara, eta orduan baldintza hobeak izango dituzuen noski.
Ba horrela, konturatu gabe eta gelditu gabe ere, iaia saioaren amaierara heldu gara. Gogorarazi behar dizuegu, badugula zozketan gure Instagramean eta baita telefono bitartez, Atortxu Rockerako 5 sarrera, edizio virtual horretarako noski, streaming bitartez jarraitu izango duzuen horretarako, eta sarrera hori lortu nahi baduzue, sartu gure Instagramean eta bertan baduzue erantzuteko aukera, edo eta bestela bidali WhatsApp bitartez, audio bat, gure Naiz Irratiaren telefonora hain zuzen ere, hortxe izango duzue, 644-6-2 lauean kontatu nola bizituko duzuen aurtengo Atortxu Rock Naiz Irratiko sarrera horri esker. Edo, elkartasun mezu bat bidali. Audioz balimada, hobe, nora oteiza, mila esker zuk bai hartu dezakezu pareta horretan alin moduz, Atortxu Rock sarrera, kolaboratzaileek bai aurkezteok ezin du. Fariba, sentitzen dut, begiratu zer dion lege organikoak, eta uste dut ez dela bateragarria gure jardunarekin, beraz, ezingo duzu partea. Ondo da jakitea. Goiuri ez daita, bilar arte. Bihar arte. Sorpresa. Fariba Xijan datorren astera arte. Asteren arte. Eta nora oteizare datorren asteren arte. Egu berrion, Egu berrion guztioi eta horren zuten ari zareten hoiei, mila esker irratiaren uinen bestaldean izateagatik. Bihar hemen izango gara arratsaldeko 4 gauza asko kontatzeko. Beti bezala, bigarren kafean giro onenean izan ondo. Aio. Keep calm and bigarren kafea.